Poesia Kaia jaialdiaren 5. edizioa aurkeztuko dugu gaur, eta azkar esaten da, baina ja 5 urte poesiari agenda kulturalean lekua egiten diogula, eta guretzako oso garrantzitsua da kultura eskaintzan hitza antolatzea, eta horregatik harrotasunez aurkezten dugu 5. Poesia Kaia edizioa. Hainoikoa ez den disiplina honi leku egin eta herritarentzat poesiara gerturatzeko espazioa sortza da helburua. Horretarako antolakuntza taldearen lana ezinbestekoa da, udalak apostua egiten du kulturaren alde, baina poesia gertutik ezagutu eta bizitzen duten profesionalen bultzada beharrezkoa da. Horregatik eskerrik asko Juan Ramon Makusori eta Balea Zuria taldeari antolakuntza honetan laguntzeagatik eta herriari ekarpena egiteagatik. Jarraian, Ainhoa Salaberria kulturteknikariak egitaragoa azalduko digu, eta azkenik Juan Ramon Makusok edizio honen inguruan sakonago hitz egingo digu. Aurtengo edizioan 2 ekitaldi izango ditugu, datorren astean izango dira biak, lehena ostegunez eta bigarrena larunbatez. Ostegunean hilaren 6an hemen bertan izango da, kultura aretoan, arratsaldeko 7etan, eta solasaldi poetikoa izango da ostegunekoa. Solasaldi poetiko horretan parte hartuko dute Jokin Muñozek eta Maili Muñozek, eta Mugako Poetika izeneko gogoeta bat plazaratuko digute hemen bertan. Bigarrena aldiz, 8an izango da, larunbatean, eta hau 7etan izan arren Gezala aretoan izango da. Poesia errezitaldia izango da larunbatekoa, eta 3 poeta emakumezko hartuko dute parte bertan. Berta Piñan, poetak, Raquel Pardok eta Sara Uribe Etxeberriak. Eta poesia errezitaldia eta gero kontzertu txiki bat edukiko dugu Oiaso boskotearen eskutik. Izango da Mozarten klarineterako kontzertua eta bertan poesiaz eta musikaz gozatzeko aukera izango duzue. 2 ekitaldiak doakoak izango dira, beraz gonbidatzen zaituztegu bertaratzea. Bueno, pixka bat egunon historia egingo dugu kultur zinegotziak esan duen bezala, ja da 5. edizioa da hau, eta pixka bat historia eginez, esaldu behar da, gaur olako zea bat dago, jario bat, esango genuke, aurreko kultur teknikaria eta ja erretreta edo erretiroa hartu duen Xantibalek, duela urte batzuk, proposatu zigun nahi zuela, lezon egin olako abitxiki bat literaturari ematen protagonismoa. Eta artean sortatu zen ditxosozko pandemia, eta bertan bera geratu zen, baina pandemiaren lehenengo burrunbaiek bukatuta, hasi ginen, eta esan dudan bezala, 5. edizioan gaude. Maila horretatik, Xantiri gure omenalditxoa, eta baita ere nola ez, berak proposatu eta Lezoko udalak hartu zuen erronka, ez da erraxa, esan behar da. Ze hau, esan daiteke kultura mailan aktivismo bat dela. Gu geure buruari batzutan hori esaten diogu, aktivistak garela. Eta hizkuntza arruntan aktivistak daukan zentzua beste bat da, Mino egila da. Eta hemen niretzat posa ematen dit gazteak daudela, atzetik ere pixka bat sinismen batekin horrelako ekitaldiak bultzatzen, eta nik uste dut etorkizunari buruz, zuek zaret etorkizuna, eta bildurrik gabe, eta konplexurik gabe, ze hau esan dudan bezala aktivismo bat da. Ez gara hemen, orain ez dakit, azken bolara honetan kulturan masakor entzuten eta irakurtzen dudanean 30.000 espektakulo horieketan ies egiten dineri kultura hortik lerrotu behar duen edo ez. Eta urtengo edizioari begira daukagu zea bat hemen ere belaunaldi zubilan bat esango genuke. Alde batetik daukagu gure idazleak diren Sara Uribe Etxeberria Zumaiarra, Raquel Pardo Elizondarra, Bastanekoa, eta Jokin Muñoz, hori Euskal Herriari dagokionez, eta Berta Piñan asturiar poeta. Jokin Muñoz eta Berta Piñan izango irateke ja
bi idazle konsagratuak, esango genuke, ibilbide luze bat egin dutena, bai batak zein bestean, hemen Euskal Herrian Joki Muñoz eta Bertapinan Asturiasko letretan, berak Asturiarra errebindikatzen du ere, Asturiarez zein gazteleraz idazten du, baina bere lehentasunak agian ez dugu ezagutzen, ze askotan Espainiako erreinuan edo Iberian ja nahi bali maduzute, portugesa, galegoa, katalana, euskera, lehenesten dira, baina Asturiarrentzat, Asturiarra errebindikatzen dute, eta berta ere hor dabil. Eta bueno, ja esango dut, gehiagin luzatu gabe, bertan ere saiatuko gara guk lagun genuen, bai poesian eta poeta bezala, Asturiasko poeta idazle handi bat, Joan Bello aurten hil eginda. Eta bera Panizeiro sortu zuen, denentzat horrela ondo kokatzeko hemengo jendearentzat, atxagak edo egin zuen bezala bere obabakoekin berak Panizeiro sortu zuen, edo Manuel Ribasek Galizian egin zuen bezala bere obrarekin. Izan daiteke hirurak Espainian horrelako apostu egin zutela. Eta poeta idazle zen neurrian gure omenalditxoa euskeratu ditugu bere bizpahiru poema, eta irakurriko dugu omenaldi moduan, jazta, bera ere gurekin oso eskuzabaltasunez deitzen genionean horlako ekitaldietara, ez hemen Lezon, mina dibez Donostira etorri izan da, eta lagun daukagu bere poesian eta baita ere gure harremanetan. Eta urtengo partaidei zesango dut, guretzat adibidez posa da gazteak nola datorren, leheno ere esan dut atzetik. Sara Uribe Etxeberria, idazle, poeta ja hasi berria, baina badauka ibilbide bat, aurten berriki 20 urte besterik ez ditu egin, eta lehenagotik hemen Euskal Herrian eskolartean eta literatur lehiaketan ospea daukaten bi edizio literaturakoak esango dut, bai Azkue saria eta baita ere Urruzuno saria, berak irabaziak ditu, bata Azkue saria bere edizioan 2022an, eta Urruzonon 22 eta 23. Berak Donosteko udala eta gure zeakin, bezpean, entzat, 18-25 urte bitartekoan poesia lehiaketa bai, egin ditu urte batzuk, edizio osoan 18, eta bestean, sortzi behatzez du gogoratzen orain, ze urteak aurrea doaz eta pixka memoria ere batzutan garatzen da. Eta aurten irabazi du Kuntzak eta Kerak izenburupean, bere esan daiteke lehenengo poesia liburu argitaratu duena. Kanitzak dira bere liburu honetan, ikusiko duzuten bezala larunbatean egingo duen errezitalditxo horretan, eta bere belaunaldi kontuak aipatzen da, mina, kezka sozialak, bereziki, giza izaerari inguruko gogo eta planteatzen ditu. Hoi labur izango litzateke Sara Uribe Etxeberriari dagokionez. Eta Raquel Pardo ere Urdazubin jaiotakoa den bera ja lekutu da Baztanen, eta 1985ko idazle gaztea ere da. Bera formakuntzaz eta psikologian lerrotu da, psikomotricista, hori izango litzateke bere izango nuke formakuntzaren inguruan. Baina baita ere lehen aipatu dut aktivismo kulturalari eta Raquel bere lagunekin dauka taberna bat Elizondon, eta bertan igandetan eta antolatzen ditu musika ekitaldiak, literaturarekin dagokionez, ere bai egiten dute ere abuztuan olako mikroferi bat txikia, abuztuan,
Eta hori ere ari da txertatzen gure euskal literaturan. Bera, poesia lehiaketa ezberdinetan saritua izan da. Eta bere lehen liburua argitaratu zuena izan zen 2022an, eta izenburua zeukan Egurats Zabaletako izenda ezinak. Hau, Maiatz argitaletxearekin, iparraldeko Maiatz argitaletxearekin. Berak hausnarketarako espazio handi zabaldu du irakurlea, gonbidatzen du bere poesiakin alako bilaketa bat, galderen mapa bat ere azaltzen du. Bueno, eta badarama urte batzuk, Maiatz aldizkarian artikuloa kolaboratzen, eta hor dabil. Eta azkenik Jokin Muñoz, Jokin Muñoz gure Euskadi letretan, esango nuke, idazle handienetariko bat. Bera, Donostian lekutu zen bere haurtzaro, gazte denboran, eta 80ean Nafarrora joan zen, bere bizimua lekututa bertatik egin du, Euskara irakaslea da, eta baita ere helduen euskalduntze prozesuan berezea eman du. Bera bizi da gaur egun Etxauri eta Donostianen artean, eta novelak 85an argitaratu zuen Haustura, Joan Zaretenean, eta hola obra ospetsu egintzena Antzararen bidea, 2007an, honekin lortu zuen kritikaren saria eta baita ere literaturako Euskadi saria irabazi zuen. Literaturako beste sari bat ere badauka, Euskadi literaturakoa 2008an, eta azken urte hauetan gazteleraz kurioski ari da, esango genuke urrats bat eman du, kuriosoa, gazteleraz ari da argitaratzen. Bere gogo eta horretan, esan daiteke hizkuntzen arteko zubilana edo esango genuke batatik pasatzea iruditzen zait komenigarria dela guretik batzutan egiten da hizkuntzekin, igual mea kulpa bat eginez ere aginan gehiegi lerratzen gara ni zer idazten dut, zer ze hizkuntza erabiltzen dut, eta erreparatu gabe hizkuntza kultura direla erazutzen gaituzte, erazutzen dugu. Hizkuntzak beste gauza batzu dira. Eta Jokinen, esango nuke, jarduna, nik uste dut hortik dijoala. Berak, eskainiko digu irakurketa bat, Maili Muñozekin batera, irakurketa dramatizatu eta egingo du Maili Muñozek, eta berak egingo du, esango nuke, hitzaldi, klasiko edo ezagutzen dugun esparru horretan, ez? Eta, esango nuke, berak esan zigun, gonbidatzen, gonbidapena jaso dudanean eta ikusita poesia kaia dela, poesiaren inguruko jardunaldi bat, esan zuen, putzura botako du nere burua, eta lerratuko naiz poesiaren uretan, ez da? Eta, idazlea da, ni bat daukagu, mundu ikuskera bat, eta berak zehazki esan zigun patria bat, bai? Eta bere ikuskerari, bere obsesioari erreparatu egingo dio. Eta aipatuko du, berakola esan zigun, nire bizitzan unkitu nauen poeten inguruan jarduko dut. Eta egia da, gaztelerazko tradizio poetikotik hartutakoak dira bere esanetan. Guk ere, hemen euskal poesia hartu dugu 20. mendean, ez? Ni tradizioa, Lizardi, Aresti, Lauaixeta,
gaztea, oso gaztea zizen argitaratzen, gure belaunaldikoa da, Tere Irastorza, eta orduan, horiek dira, eta dena, agilan gazteleraz, eta begira, Aresti, gazteleraztik Euskaldun berri, eta ze urratxa eman zuen, ez da, berriro diot hizkuntzen korapilo honetatik behar bada askatu egin behar garela. Bueno, hori izango litzateke eskaineko digutena. Eta bukatzeko larunbateko errezitaldi poetikoa Oiarso Boskoteak eskaineko digu Mozarten klarineterako kontzertua. Obra oso ederra, polita, hainoak esan du, laburra dela egia da, mino, baditu bere minutuak, eta nik uste dut, gozatzeko aukera emango digutela Oiarsoko Boskote honek. Denak dira interprete zailuak, batzuk bere ibilbidea egin dute orkesta ezberdinetan, ala nola Euskadiko orkestan batzuk, beste batzuk Luis Mariano Lirika orkestan, ibilbide oparoa, eta nik uste dut, lezok badauka ere, bere musikari eta tradizioa, eta guretzat, gustatzen zaigu musika ere, poesia musika denean, musika ere ekartzea eta eskaintzea, lez hori berriro gure eskerrak, lezoko udalari, ze badakigu, hemen diru publikoa erabiltzen dugu, nik uste dut tentuz erabili behar dela, askotan konplejoakin joaten gara instituzioetara diru eske, horrela da. Lotxa pixka batekin, ze badakigu jendean entzat horrelako, eta gero agilan luntz batean gastatzen dira, ez dakit ekitaldi honen aurrekontua ez, eta guretzat asko denean, gero pentsatzen duzu, lezto txikila da, mino, jakinaiko nuke gaur egun ze aurrekontua daukan. Pentsatzen du milioia joaten direla. Eta ez da txantxa, eta berri handiot, eta naiz demagogia egiten ari, ze oso eskertua gaude, ze guk ez bali badugu gure ekitaldi honen babesle instituzioak ez genuke egingo. Aktivistak gara, baina gizarte liberal honetan behar dugu dirua. Kontra esana da, horrela da, eta animatzen zaituzten, niretzat, guretzat posgarria da, berriro diot, jendeak ez dakitzen bateraino kontutan hartzen dut, hainoa usten diazu esaten, nire ikasle izan azara. Horrek zahartu egiten hau, mino bestalde, posik ere, bera ere aktivismoan. Honen atzekaldian ere, zuzenian etzen izan nire ikaslea, klasea ez joteman, mino hor dabil komunikazioan ere, antze, ibiltzen zan, institutuan, egia da, amaia, eta posa ematen dit, ikustea, hau ematen du, zeak daudela ez, Hansel eta Gretelen urpapur horiek, ez, bidea markatzen zutenak, nik uste dut beraiei, orain, utziko diogu lekuko, ez, eta nik uste dut, lehen aipatu dut, Xantibal, posik egongo da, utzi duelako, zea bat, ez, ur jario hau. Ez da, gurak zer egiten duen, ez, brun dena hausten du, zubilak apurtzen dira, ino geratzen da hor, eta berriro eraikitzen dugu. Eta, eskerrik asko, Aitzol, animo, eta Ainoa animo, eta Amaia animo, eta, eta zuei kasetarioi, eskerrik asko, olako ekitaldiak, bozgorailua ematen duzute, eta gu ere beti eskertu egiten du benetan.